Lehiatu ginen noen dela 2 urte laugarren Euskadiko Ligan, eta bain arte beti izan salbatzeko justu eta hola. Eta aukera ikusi genuen nola segizkeo taldiak hilotzeko aukera genekala, eta hori pare bat fitxaje euki genitun, eta hasiera txarra izan genuen denboraldiko partidu bakarra aurrenengo jardunaldin galdu genulako, baina gero hortikan irabazi, empate, eta holaxe. Hau denboraldi guztiko lanan ondorio zan da, diferentia. Eozein eskuz aprobetxatzen genuen afai bat itxeko zer gauzera, irabazte genuen bakoitzin afaxek, ez dakiz zer, urte zupasan genuela afaxek itxen atzenin. Eta nik uste hor sortu zala bat talde giro hona, ez? Ez zala bakarriken kanpo fuel barrun, bezik da entrenamentotan aldagelatan danine guzti gile ginen, eta hori notau zen. Nik uste esperientzi politia dela, asko igala ikizten, nivelare asko zogio da, eta nik uste ekipo oso igala azten jokatzeko erandare ikizten igala danok. Hori bai gorro di jurtia, baina